Gabon, kalakariok, ongi etorri, gurera. Gaurko aukeratu dugun eztabaidagaia euskaldun guztien ahoan dabil. Kafe con leche karameluak. Argi dago, Xavier. Kultura katoliko honetan onartuak daude kafeko letxezko karameloak. Eta naiz eta beti ahosapaian pegatua geratu, erosi egiten ditugu. Eta hori ezin da admititu. Barkatu, euskize... Ez, Marcos, enaiz eguzkize, euskitze naiz ge gabe. Ulertu dut, euskize. Euskitze dala, Marcos, ez anteatzen. Eta, zer nahi du euskize? Bueno, nire familiaren sorlekuaren izena da, baserriaren izena. Torduan nik jaio nintzen etxearen izena eduki dezaket? Bai, hoxe, Marcos. Ondo iruditzen zait, bakoitza jaio den etxean izena hartzea, ez? Orduan ni, Marcos Klinika del Pilar izango naiz. Zeni klinika horretan sortzen nintzen? Marcos, gaia desbideratzen ari zara. Eta, euskize ez alda amak umeari txiti ematen dion garaia. Ez, Marcos, hori edoskitze garaia da. Egozkize, ja. Toi zera beste baserri bat, Xavier? Gurean dugu gure lankide Inigo Agirre. Gabon, Inigo? Gabon, Xavier! Zer dakarki guzu? Gaur, pastelak! Neaman urte beten zizan eta pastelak ekarrizkizuet. Bueno, eskerrik asko eta urte askoan Inigoren amari. Bai, zorionak ama! Pa! Eta orain, jakin dezagun, ze pentsatzen duten Euskal Herritarrek gai honetaz. Aurrera, Amaia. Kaixo, Sabi. 190 eguzkitze deitzen dizute. 110 euskitze zaten du, eta beste 110 el calvo de la pelota. Bueno, eskerrik asko, Amaia. Eta besterik gabe, kalakariok datorren aster arte. Izan untxa. Zikoa